galdu zenun birjintasuna. Ez nahi gogoratzen, pentsatzen bat urte pasatu diren. Galdu dezu orduan, eh? Noiz galdu zenuten birjintasuna? Nire zetik galdu bainekan. Eze? Virginia, nire bizitzako emakumea. Zure zain nago. Banekin azaldu guztina lan ospatxere. Eta bain arte zure zain. Jamentxe nago. In nahizuna nirekin. Julian, zuk esanta daukazu etxe santu honetan eta publikoren aurrean. Han futbolzelai bateko bankilloan edo. Baraki bila egantzi. Ja, eta zuen amostu momentu hau. Vale, vale. Va, vamos, le saca ratipua, me cago en la leche. Virginia, hori zuzen zon. Broma zan. Zure zain nago. Virginia. Virginia, zure zain nago. Romari gabe, Eli. Zer. Broma. Lenda biziko. Begira ere diren aurpegia. Eli, hombre. Galdera da hori, galdera da. Hau bukatu ondoren, hau da, konfinamendua bukatu ondoren, nobizua ez daukagunok, noiz lortuko dugu berriro koronavirusa gaitik, eh? Hori oraindik zailagoa da. Ez altzen berrezagoa izatea gamazirekin. Entzatu dozu egin, igual bikotea dakazu eta... Amurritik aldin barko duzula. Hori azteko. Euskal Herritik, hortan Andoni badak izatea, ez? Euskal Herritik. Euskal Herritik adosen. Euskarilla erabili dut da. Ez da egia Euskal Herrian larrutan gutxi egiten dela. Ni ez nago adosen. Izango zera salgu espena. Leku egokietara joan behar da, edo bikote aldatu. Eta indok dia leku horiek. Zaude, txiko, aburre, eh? Horita, eman eliri kontzor. Zeintzu dialeku horien, ikakin nahi ditut. Programa maitzen denean. Bale, apuntauko ditut. Baina, bala hode orduan, badakigu. Nik uste du baiet. Eli. Baina, leku fisikoak ala aplikazioak, ze Tinder eta Tondor eta... Oiek, ez ez da. Pero norbere jarrera ere, bai? Babatzutan espero ez dugun lekuan badago zerbait. Baitu, pasadun udaran jo nintzen, irulagun euskaldunekin Ibizara, oporretan. Bai, eh? Eta zan genuen, a ber, Ibizan, ez badugu lortzen ligatzia hemen, gauza komplikatua... Igual guk daukagu arazoa. Bueno, bukatu genuen diskoteka baten Azpeitiko bos mutiko. Eta Madril, zazen, lagun bat Madrildarra eta hasi zen esaten, mesedez. Osa, Azpeitiko jendeak inazen... Eta hori. Zetu! Ligatu zenun! Apurtzuet. Asko, asko! Kixi zenun Azpeitiarrakin! Apurtzuet bakarri ligatu zenun! Gainera, hemen politena da hori Ibizan gertatu zela, baina akaso Azpeitin bakarren bat hariko dela oraintxe esaten... Seguro, hori seguro! Sofan gorritzen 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 agien izango nahiz. Azpeiti leku hona da ligatzeko. Azpeiti oso leku hona da ligatzeko. Ni daukat Satisfyer. Hori ligatu arren hori ez bota inoz. Ez, daukat Satisfyer Pro eta Satisfyer Viaje. Erosi beste bat, eta horrek sekula ez bota. Horrek gorde beti ondo. Ze hori ez da pekatua. Ez. Pekatua gauza ederra da, Virginia. Eta leku guztieten erabili dezakezu? Nola leku guztietan? Edo zein Azkoitin, Azpeitin, Zorosan... Ez duzu! Ilea painegi etan, hori da! Ilea painegi etan! Uzen unga izkera... Nire lehenengo aldia zen, konfinamentu eta gero, Ilea painegi eta Azpeitiraino heldu gara. Bidean utzi dugu, Andoni Agirre Gomezkortaren birjintasunaren galdera. Andoni, barkatu erantzutaz daztu gara, Andoni. Nik birjintasuna galdu nunga, gehienak bezala beranduegi. Beranduegi. Baina zu bakarrik onartu duzu beranduegi zala. Ah, nik bakarrik onartu duzu. Bai, danak izaten dute, ba. Bai, nahi baino beranduo, seguro. Baina, begira, hemen gureka esan eta hau gomidatu askorik. Ite, kuaderno bat daukat. Kiniak. Abai. Kuaderno batean dauzka, gomidatu guztien. Birjintasunaren kuadernoa. Adinak apunta duta. Zemat urterekin galdu zenuen gutxi gora bera, eta hor, zehazki... Julen Telleria 2009ko maiatzean, 18 urterekin. Antxon Telleriak 17 eta 25 urte bitartean. Ozea, 25ekin galduzu. Porta, ia, bargatu, Elirekin ere joan garela Ibizara... Karo, Azpeitira, hori da? Baina ez erantzun. Fintatu. Fintatu. Finta indizuetot. Erantzun dezakezue iruok, behira iruok. Adin tarte bat erabilita. Amazazpi hogeita hor nire gazta. Zehazki daki. Ai, boligrafoa bat. Andonik zehazki daki. Eta ulertuko ez duez, zergatik esaten duan, berean du egin gaina. Hogeita lau urte. Benetan? Bai, berandu da. Ez dizuk ez urrik ezango, berandu da.
oso adin polita. Ba, bai. Bueno, momentu polita izan zen. Bai, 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 bai. Bueno, hori importantea da. Eta Elik benetan esan du? Ez dut esan. Baino, esango dut, adintarte bat esango dut, bale? Amabost hogei. Bale. Bueno, baina, amabost hogei horretan, hori erpizartzen da. Gertuago amabost hogei, listo. Eta gure bizkorra? Osea, amabost eta lotzatu inda esaten. Gure bizkorra? Ama, que du telebistamente. Hain beste urte pasatu dira. Bala, bala, ez baina ondo dakizu. Ez hori da problema. Amabost. Amabost. Begira. Amabost. A ver, holako zerbait ere, bai, bai, bai. Holako zerbait ere genuen, bai. Habe nada honian. Eta zuen esperientzia bona izan zan? Ez. Andonik eta bai, bai, ez esan du. Andonik esan du, bai, ez. Neria ez. Tantito gero beagoak, eta asko. Horain, Jantzi, egingo dizut, eta ez dauka gaiarekin bat ere zer ikusirik, baina perspektiba pixka bat kanbiatzeko, bai? Zure seme alabek zenbat urte dituz, eh? Ai, ez. Ega izan. Amabos eta oita bat. Egira! Eta ez galdetu gehiago. Amabos ditu semeak. Bai. Ez galdetu gehiago. Ba... Bankiloa gustatzen mazai. Fubelean ibilitakoa da. Ibilitakoa da. Gortziko dugu. Gortziko dugu. Gortziko dugu. Apunte guztiak hartuta.